salta por salda. Aire. Azaroak 11 San Martin eguna, herri txiki batean izan zen jarduna. Dena jende alaia, Jende euskalduna, ai hoiene jende euskalduna, gura zen egun pasa gozatu genduna. Guare esne, alza! Bazkaltzeko garaian dena zen galdera, ikote xelebrea nungoa ote da, lastuko bailaratik etorria gera. Ai hoiene etorria gera, genezaken guztia zuei eskentzera. Arratxaldean berriz jende dena dantzan, helduak arinaren gaztea balantzan, ume talde bat ere inguruan bazan, ai hoiene inguruan bazan, hiru bat belaunaldi elkarrekin plazan. Goi esne, eman eurra, yep! Iluna bartuzen da lotua desira, bota paso doble doinu eldiz dira, kontatzeiken ederki gau hartako gira, ai hoiene gau hartako gira, gurasoak entzuten egongo espalira.